Eta abadeak izan ziren gurekin bi, han Kabretonen. Bat izan zen Don Manuel Iriondo, zerean Iruneko koajutorea eta gero gerratan kapelau izan zana, gudarien kapelau edo izan zana. Eta bigarrena Aita Arrue, frantziskotarra, musikaria da kanta asko eta horrene atara izan ditu zana, Aita Arrue. Izena ez dakitz, abizena bai Arrue dala. Da uste dudan lez, zan arrasatekoa edo hortikoa izan egiten. Da horrik zuekaz egoten ziren? Bai, beti. Geure gu joan ginean ona Kabretonera, hemengo Daxeko gotzaina, nahi eta bera euskalduna izan, baina oso lagun euskaldunen laguna handia izan zen bera. Zeizen eukan. Enosko mutaten izenez, etorpeiat behar da geroago. Da, areko orduan ipini euskun kanpamento bat. Beren erizbarrutiko gazteak euken udan edo horan pasatzen eben kanpamentu horretan ez da, orduan itxi egin euskun guretzat. Horretxik horre egon ginean, 150 edo haulan egon ginean. Ondino, geroago egonaz, ondino, 5 bat urte edo haulan, eroan ninduen, zenek ikusi nahi izan eban ondino, zelan egoan. Tamalgarriz egoan, dana etxeak egiteko edo haulan, dana birrindute ez da.